amaitzeko zeroa agertzen zaigun hiru kasuak esplikatuko dizkizuet. Batetik, hemen azaltzen den bezala, hiru isa berdin 0, edo 0 isa berdin 0, eta 0 isa berdin 3. Hiru hau izan daiteke 3 edo 4 edo 5 berdin da, zenbaki bat, hemen beste zenbaki bat. Az gaitezen kasu partikularrekin. 0 agertzen denean, zer egiten den. Orduan dugu. 2 isa, gehi isa, antzekoa dira, 2 isa, gehi isa, 3 isa. Eta lau, ken lau, 0. Zer egiten da? 3 hau, bidertzen dagona, pasa behar dugu bestalera zatitzen. Orduan jartzen dugu. Isa berdin, 0 zati 3. Bueno, 0 zati 3 zenbat da? Bueno, 0 zati 3, azteman geha horrela egiten, 0 zati 3, 0 na ez? 3 bidar 0, 0. Vale. 0. Guztut hemen ez dala dudarik, ez? 0 zati 3, 0 dela. Guazen 0a jartzea, ea ondatatzen zegoen. 2 bider 0, gehi 0, berdin, lau, ken lau. 2 bider 0, 0. Gehi 0, eta lau, ken lau, 0. Bueno, argi dago, 0 berdin 0. Orduan, atatzen bat zeigu. Koefiziente bat isarekin, eta hemen 0 bat, emaitza izango da 0. Izango izateke kaso. Zer gertatzen da beste kaso honetan? Isaken isa berdin 5. Isaken isa bat isa, ken bat isa da 0 isa. 0 isa. 0. Hau da, eta 0 berdin 5 ezin dugu lortu. 0 ezin da izan 5, inoiz. Horregatik, hemen jartzen du bezala soluziorik gabe. Zergatik, isarik gabe gelditu beralako. Horan, nik edozein zenbaki jartzen dudala, ezin dut inoiz lortu 5. Adibidez, 6 ken 6, ez da 5. 8 ken 8, ez da 5. 10 ken 10, ezin dugu lortu 5 izatea. Horan, kaso hontan, esango dugu ez dagoela soluziorik. Bukatu da. Hemen 0 da, eta hemen ez dago soluziorik. Kaso batzuk badaude. Eta hau da beste kaso bat. Zer gertatzen da beste adibide honetan. 2 isa, ken 2 isa. 0. Ez dugu. Eta 3 ken 3, 0. Bueno, horrek esan edu, geditu gira isarik gabe, baina eman behar digu 0. Horrek esan edu, edo zenbaki balio duela. Guazen ikustea. Jarriko dugu isain ordez adibidez, 4. Nahi dugulako. Isa berdin 4. Betetzen alda, 2 bider 4, ken 2 bider 4, berdin 3 ken 3. Ordezkatu dut, isaen ordez 4. 2 bider 4, 8. Ken 2 bider 4, 8, berdin 0. 8 ken 8, 0 da. Eta berdin, 4en ordez jartzen badut bat, edo 10, edo 100.000, beti atako zait, zuzena. Horrak, identitate bada. Edo zenbaki jartzen dut, eta beti soluzioa zuzena da. Horran, honekin bukatuko genuke lehenengo mailakoen ebazpena. Beste bat arte, eta ondo izan. Agur!